3. Vamos, Turo. Dos ahí. Este. Cógelo. Sí. ¡Médico! Dos ahí. Hiru egun uretan umeak negarrez entzuten ditugu, lehentasuna da txalekoak ematea. Okay, come. Gaztea. Musikak zoratzen zaitu. Zure botoa utzi duzu. Hori gezurra da, zer dakate beni WhatsAppa aurrean ez dutelakorik irakurtzen, noiz? Ya, claro, porque ya azte bete pasada. Zezan gezurri. Haupa izaskun, zelan? Hau pasier, ondo, eta zuze moduz, aspaldiko. Ba bueno, ondo ametik. Zelan gogoratzen duzu itsasora atera ginen egunura? Posik, alde batetik posik, ateratzeko kristonakin, baina urduri bebai, ez? 8 pertsona profesionala diez, itxasontziko ofizialak eta kapitaina, sukaldariare profesionala, eta gero besteok voluntarioak. Bai mediku erizain, 2 pertsona reskatelanekoak, eta zeu, kasetaria. Eta oraintzo momentuan ikusten duzue, goizeko 7:00 atera da Aita Mari Mediterraneo erdigunera. Ganas de estar ahí, de hacer lo que haga falta. Pixka nahazmena horrez, pixka turduritasuna bebai, baina principios posik. Zer espero duzue? Hemen prest egon beharra edo zertarako. Preparados para dar el granito de arena personal que cada uno pueda aportar en esta misión. Ez datuaz bat, piztuta eraman behar dugu momentu oro, bertatik jasoko dugu mezu guztia, bai kapitainak edo edozein kidek bidali nahi duen mezua. Baina aurrera jarraitu baino lehen, argitu ditzagun zalantza batzuk. Zergatik joan erdialdeko Mediterraneora, Aita Mari Mallorcatik atera zen zar gunera, Search and Rescue gunera. Hau dago kokatuta, Libiatik 60.000 eta Lampedusatik 101.000. Urtero bertan, 100 lagunek galtzen dute bizia. Aurten jada, 1.600 lagun bertan hil dira, eta 25.000 lagun baino gehiago daude desagertuta 2014tik. Europak zer egiten du? Beste alde baterantz begiratu. Oso garrantzitsu da han egon eta zuei ekartzea egunero han zer ikusten gauen. Landu aldiezen gauzak errespetua lantzea eta jende honenganako errespetua eta ulertzea zer gertatzen ari den beraien bizitzetan, bidai arriskutsu hori hartzeko. Oso garrantzitsua da egoeran jartzea lehenengo, ez? Tentsio hori, puntu hori mantentzia eta ez ahaztea zertara etorri garen. Eta oso garrantzitsua da idea bat egiteko ze egoerarekin aurkitu gaitezkeen, ez? El contacto primero es asegurarles que estamos aquí para ayudarles. Left jacket, forward, put it, after you lock, okay? Prest geunden migratzaile laguntzeko eta nahiko erraz heldu ginen erreskate gunera. Baina bapatean, plan aldaketa. Ekaitza sartu zen, itsas denboralea sartu zen eta hankazgora jarri zituen Aita Mariren asmo guztiak. Ekaitza zegoenez, paterak noski, ez ziren irteten eta tripulazioak denboraleari aurre egin behar zion, bai ala bai. Dios mío. Ostiraletik haize ufada handiak eta itsasoa zakar dabil. Ohituta ez gaudenontzat, lo egitea ere zaila izaten ari da. Migratzaientzat oso arriskutsua da olatu hauekin itsasora irtetea. Era complicado donde dormimos nosotros.
poder estar bien estomacalmente. Argi dago momentu honak pasatu genituela, baina ekaitzak dena zaildu zuen. Izaskun, konta edazu, zelan heltzen dira abizuak Aitamarira? ONG alemaniar baten bidez, beraiek ateratzen dienien Libiatik telefono zenbaki bat ematen diete, eta beraiek, pixka saiatzen diez larritzen, urruntzen Libiatik aldanda gehien berriz bertara ez eramateko bueltan, eta behin ja distantzia batera, deitzen dago zenbaki horretara, esaten bere egoera zein da, nun dauzen, eta informazio guzti hori eman da, ez? Eta ONG horrek koordinatzen du inguruan gauden untzi guztiekin eta koordinazio zentroekin ere. Eta ematen diguteko kapena eta gu bideratzen gara toki horretara, baina pentsa ze zabala dan Mediterraneoa agian behar da gauela 6 edo 8 ordu puntu horreta heltzeko. Baina naiz eta abizua eduki, batzuetan noski ezinezkoa da paterara heltzea, ezta? Bai, benetan hori da guretako egoera gogorra, ez? Zu joatea bilatzea untzi bat informazio batekin, ez datuzu ez dakizen bat pertsona gaude egoera honetan, eta bila egon orduak eta ez bilatzea. Eta gertatu zaigu, eta benetan gogorra da buelta ematea edo bilaketa guztea erabakitzea batez, ez? Yo estoy viendo allá. Dos. Ahí. Ya está, perdón. Goizeko 6ak dira eta ikusten duzue, une honetan ikusi dugu, aurkitu dugu lehenengo barkua. Ok, restez tranquille. On va vous répartir des gilets de sauvetage, ok? Vous êtes sortis d'où? De Suara. Coge la proa. Sí. Lehenengo erreskatea egin dugu, 11 lagun daude hemen, oraingoaz Aitamarira, danak lasai daude, zalekoarekin. Je suis marocain. J'ai 28 ans, bac plus 3, licence économie gestion au Maroc. Heureux, فرحانين بزاف. El troisième élection fue para Malia y luego para Algeria y luego para Libia. Sí. Izaskun, seguruenik WhatsAppean bideo bat edukiko duzu. Begiratu. Dale, Capi, tengo los frenos aquí en la puerta de Marqués. Ez dakit hitzik, ez dakit. Negarrengo nuke, oin, eta nik uste dut hitz gutxi jarri jakola bideo honi, ez? Irudiak dana ezaten daue, eta unkitzen dau. Eta, da beste modu bat, da igual ez ahazteko zer gertatzen ari danan, ez? Ze neu ikusita behar unkitzen az, eta berriro gogortasun horreta bueltatzen az, eta horre behar nahazten zu barruak, ez? Irudiak nahiko editez, ez? Eta listo, bukatu da lehenengo atala. Informazio gehiago nahi baduzue edo zalantzarik baldin badaukazue, idatzi Instagramera eta harin erantzungo dizuet. Ez ahaztu, jarraitu, partekatu eta gustatu bat zaizue, eman like. Oraindik asko geratzen zaigu misio honi buruz jakiteko. Mediterraneoak tarteka bera aurpegi honen erakutsi zigun. Delfines, buena señal. Baina handik ordu gutxira bere aurpegi krudelena ere ezagutu genuen. ¡Rápido! Ahí. Vamos. Ven. Carmelo, médico. Tuyo. Ven, sí. ¡Médico!